Rekalde Aretoak eta Bilboko Institutu Frantsesak batera aurkezten dute Joio Gontier ikusmen arloko artistaren obra, maiatzaren 25-etik uztailaren 1 arte, aire izenburupean Iruñean egin den Mapamundistas 2012 batzarrekin lankidetzan arituta. Ikusgai dagoen instalazioan, esperientzia artistiko eta gizatiar bat agertzen da. Joio Gontier artistak Rosny Subuaseko Sende Superi Institutuko ikasleekin partekatu zuena, bera, Sena San Denis eskualdean bizi izan baitzen 2008 eta 2010 urteen artean. Proiektuaren bidez, egan egiteko makina bat sortu eta eraiki nahi izan zuen ikasleekin. Azkenean, baloi gidatuak egan egin zuen, baina horrez gain oso bizipen interesgarria izan zen, alabanaka nola taldeka aztertuta. Argatik, parte hartu zutenek erabaki zuten baloi gidatuari ikusezina deitzea, haien baitan utzi zuen aztarna kontuan izan da. Joio Gontier artistaren lana, dokumentuen artxiboa, argazkiak eta bi film, abuztuaren 28 arte egongo da ikusgai bi egoitzatan aldi berean, Rekalde Aretoko kabinete abstraktuan eta Institutu Frantseseko jolean.